Arratsaldeon eta ongi etorri. Gazteak eta teknologia berriak izango dira gaurko saioaren ardatz. Gaztezulo.com atariak bi kontzeptu hauek bateratzen ditu eta egitasmoa hobeto ezagutzeko proiektuaren arduradunekin izan gara. Euskarazko bideoak saritzen dituen lehiaketaren berri ere emango dizuegu. BBK Clip du izena eta YouTube eta sare sozialen bidez bozkatu ahal izango dira lanik onenak. Parte hartzeko bideoak YouTubera behin igotzearekin nahikoa da. Ze aldakizue zer gertatzen zaion bideo bati 1000 aldiz igoz gero? 11.2 erakutsiko dizuegu. Zortzigarren bertsioaren zai. YouTuberen konpresioaren eragina. 3 minutuko bideoak euskaraz. Gaztezulo sarean. Ekialdeko kutsua. Windows Vistaren porrota eta gero eta Chrome edota Appleen kompetentziari aurre egiteko Bill Gatesen etxeak sistema eragile berria prest dauka. Windows 8 moduan ezagutzen da momentuz eta urtebete barru merkaturatu liteke. Sistema berria mugikor eta tabletentzako bereziki pentsatua dago. Teknologia berrien eraldatze eta eraberritzea amaierarik ez duen bidea dela dirudi. Ibilbide horretan urrats berria ezarri nahi du Microsoftek. Windows sistema operatibo berriaren beta bertsioa martxan da. Apple eta beste informatika etxeen lehia bizia da eta lasterketa horretan Windows 8 mugarri bihurtu nahi dute. Mahai gaineko ordenagailuek portatilei ireki zieten bidea eta dagoeneko ateioka ari dira tabletak eta mini portatilak. Azken horiengan pentsatuta ari dira Windows 8 diseinatzen. Pantaila ukigarrietan erabiltzeko interfaz erraza izango du, mugimendu sentsorea eta piztu edo itzaltzeko abiadura hobestua. Hau da, bat-bateko bihurtuko ditu, piztu edo itzaltzearen ekintza horiek. Ez baitu sistema kargatzen denborarik galduko. Oraindik garatze bidean dagoen produktua da, baina uste denez, sistema operatiboak aurpegikera ezagutu eta ordenagailua abiarazteko ahalmena izango du. Microsoft prestatzen ari den berrikuntzen artean dago Windows Store zabaltzearen ideia ere. Orain arte, primeran funtzionatu duen App Storeen lehiakide zuzena sortu nahi dute. Windowsen dendan, salgai egongo diren aplikazioak erosi aurretik probatzeko aukera eskainiko omen dute. Aplikazio horiek interneterako pentsatutakoak izango direla adierazi dute. Uste baitute etorkizunean web aplikazioak gailenduko direla. Baldakizu zer gertatzen zaion bideo bati YouTubera 1000 aldiz jarraian igoz gero? YouTubera igotako bideoek kalitatea galtzen aldute. Erabiltzaile batek bideo zerbitzariak darabilen konpresioak irudi eta soinuengan duen eragina frogatzeko bideo bat 1000 aldiz igo eta jaitsi du YouTubetik. Hementxe duzu emaitza. I'm sitting in a room different from the one you are in now. I'm recording the sound of my speaking voice, as well as the image of myself. And I'm going to upload it to YouTube, rip it from YouTube, and upload it again and again, until the original characteristics of both my voice and my image are destroyed. I'm sitting in a room different from the one you are in now. I'm recording the sound of my speaking voice, as well as the image of myself. And I'm going to upload it to YouTube, rip it from YouTube, and upload it again and again, until the original characteristics of both my voice and my image are destroyed.
Azkue Fundazioak eta BBKak, BBK Clip izeneko laburmetrai lehiaketaren lehen edizioa antolatu dute. Datorren asteazkenetik aurrera jada lanak aurkeztu daitezke. 3 minutuko luzera izan dezakete gehienez eta euskaraz egon behar dira noski. Xehetasun guztiak argitzeko Azkue Fundazioko Amaia Ozerin eta Angerine Elorriaga dauzkagu gurekin. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Angerine, zein izango zenuke dela lehiaketa honen helburua? Lehiaketa honen helburua euskara sustatzea da teknologia berriekin lotuta. Beraz, teknologia berriak entzuterakoan agian gazteak datozkigu burura, baino ez da bakarrik gazteentzako lehiaketa bat, ez? Ez, lehiaketak izango ditu 2 maila edo, lehenengoa 14 eta 25 urtekoen artekoentzat, eta bigarrena 25 urteko gorakoentzat. Azkenean gaur egun edonork grabatu dezake laburmetraie bat, ez? Badauzkagu, teknologia badaukagu gure eskura. Bai, azken finean guk proposatzen duguna da euskara sustatzea, orduan horretarako edozein baliabide erabili daiteke lehiaketan parte hartzeko, bai sakeleko telefono bat, bai bideokamera bat, azkenean edonork erabiltzen ditu gaur egun teknologia berriak eta nahi dugu pixkat erlazionatzea gure hizkuntza eta teknologia berriak lehiaketa honekin. Euskara da gaia, ez? Izan behar da gai oinarrizko gaia laburmetrai guztietan, baina euskararen ikuspegi berezi bat, ez? Bai, horretarako 3 kategoria sortu ditugu. Bata da sormena eta horretan kreatibitatea ikusiko da, zer nolako esparruan lan egiten duten, edo zer rekurtso erabiltzen dituzten. Bigarrena da divertigarria, euskara modu divertigarrienean erakustea lortuko luketen bideoak, eta 3. da trazberri. Honetan saiatu nahi duguna da parte hartzaileek euskararen tradizio kutsu hori eta modernotasuna biltzea, bideo horretan biltzea. Hizkuntza zaharra izan arren, ez dago zaharkituta, ez, eta gaur egun ere modernoa eta berria bada, hori izango litzateke, ez? Izan du teknologia berriak bakarrik hizkuntza handiekin erlazionatuta daudela, eta azkenean gure helburua hori da pixkat. Esan dut, hasieran datorren asteazkenean hasten dela lehiaketan parte hartzeko epea, zabaltzen da, noiztik noiz arte dago zabalik? Datorren astean hasiko litzateke, ekainaren 15ean, eta denbora daukate, 3 hilabete egongo da zabalik epea, eta bukatuko litzateke irailaren 15ean. Beraz, uda osoa daukate parte hartzeko, eta pentsatzeko ea zelan antolatu beraien laburmetraia. Bakarkako lanak, taldekakoak edo nolakoak izan daitezke, hori bai originalak, ez? Uste dut. Bai, originalak, parte hartzea dena dalakoa izan daiteke. Bakarrik egin behar dutena da, bideo horretarako webgunetik, martxan jarriko den webgunetik, karatulatxo bat jetzi, deskargatu, hor egongo da izena eta izenburua, eta horregazia, bideoa eskegi eta besterik ez. Zedena internet bidez edo sarearekin lotura izango du egin beharreko guztiak, ez? Batez ere, ze YouTubeen eskegiko dira bideoak, lehen da bizi, zenolako baldintzak bete behar dituzte bideoek parte hartzeko, 3 minutuakoak bai, baino pisu jakin batekoak edo formatuen aldetik zeintzuk izan behar dira. Bai, garrantzitsuena da gehienez 3 minutu eduki behar dutela bideoek. Hori kontuan hartuta, Maia komentatu dauan sarrera berezi horrekin, 3-5 segundu sarrera hori jarri behar zaiola bideoari, eta gero 30 megako pisua eduki behar du gehienez. Azkenean bideo asko igoko dira plataformara, eta pizkat kontrolatzeko jarri dugu gehienez 30 megako pisua eduki behar dutela. Gero, lehen komentatu dugun moduan, teknologia berriak direla eta edonor dauzka sakeleko telefono bat eta bideokamera bat, orduan hori konprimitu daiteke 30 mega horietan sartzeko, eta existitzen diren formatu estandarretan igo daiteke. BIMPEG, hori da. Jakingo dute parte hartzaileek agian guk baino beto zeintzuk diren formatu egokienak, ez, konprimitze aldera. Bestalde, lanak epaitzea aldera, nortzuk izango dira epaile, ez dakit orain zehaztuta dagoen edo gutxienez zer izango den kontutan hartuko dutena?
Bueno, lehiaketak bi alde izango ditu epaitzeko momentuan. Bata izango da YouTubeen gehien ikusitako bideoak, sare sozialetan ospe edo atsegin gehien lortu dituzten bideoak bai YouTubeen, bai Facebooken eta bai Twentin, eta hirugarrena botoak. Alde batetik, sare sozialetan me gusta edo atsegin dut botoi hori kontuan hartuko dugu, YouTubeen hainbat aldiz ikusi direla, eta gero beraien artean, bai parte hartzaile eta bai ikusleen artean eman diren bozkarketak edukiko ditugu kontutan. Eta epaimaila oraindik ez dugu osotuz, gustatuko litzaiguke kontaktuan jartzea, holan ikus-entzunezko munduan adituak direnekin, eta horretan gabiz. Azkenean asko fundazioak eta bai BBK-ko langileok edukiko dugu alde batetik zer esateko lehiaketako irabazleak hautatzeko momentuan, baina gustatuko litzaiguke ere epaimaila hortan ere adituak egotea. Orduan kontaktuan gaude. Ez ustea dena gutxienez sare sozialen esku, ze hor lagun gehien dauzkanak irabaz dezake eta... Hori da, horrek puntuazioa aldean, portzentai garrantzitsu bat eukiko du, ze azkenean 140 egongo da holan banatuta. Baina gero gustatuko litzaiguke ere, kalitate ona duten bideoak bai gidoi aldetik edo bai irudi aldetik, ere nolabait premiatzea. Hori edukiei dagokionean, sariei dagokionean, ze oinarriak ezagutzen ari gara, pizkanaka, baina sariak horiek izan daitezke erakargarrienak, ez? Bai, sariak potoloak dira, gainera ikusita ze adinetarako dagoen zuzenduta lehiaketa. Finalistek, 18 finalistek, 600 euro jasoko lituzkete, eta irabazleek, kategoria bakoitzako irabazleek adin bakoitzean 1000 eurotako saria. Txeke bat izango litzateke teknologia berrietan gastatzeko. Azkenean guk sustatu nahi duguna, hori da, euskara alde batetik eta teknologia berriak. Orduan diru laguntza honekin, sari moduan nahi dugu, hori irabazleek eta finalistek diru kopuru hori izatea, beraien tramankulu elektronikoak bai berritzeko, edo berriak erosteko, edo hori, teknologia. Metraia batzuk egiteko, edo nahi duten erako. Hori da. Parte hartzailei baita ere oinarrietan adegi uzten diezuen kontu bat aipatu nahiko nuke, egile eskubidei dagokionean. Ze egile eskubide horiek, eskubidez libre egon beharko lukete, ez, aurkeztutako lanek. Bai, ez dago mugarik elkarrizketen erabilpenen aldetik, musikaren aldetik, edo testuaren aldetik. Baina bai kontutan izan behar dute, lizentzia libreko materialak erabili behar dituztela. Beste baten materialak baldin badira, lizentzia librepean egotea. Azken finean ere, Azkue Fundaziotik lan egiten dugu Creative Commons eta jakintza librearen aldekoak gara, eta hori zabaltzen lan egiten dugu, eta orduan ere neurri horiek argi utzi behar dira ere. YouTubeen egongo dira ikusgai lanak, aurkeztu eta berehala suposatzen dut, lehendabizi aurkezten denak, aukera gehiago izango ditu, ez? Bai, alde batetik igo behar dituzte bideoak bbkclip.biz webgune hortara, eta gero guk ikusi eta baiestatu ondoren YouTubeko gure kanalera igoko lirateke. Orduan, hori da, 3 hilabeteko epea dago, beraz, lehenek denbora gehiago izango dute, bozkaketa aldetik botu gehiago edukitzeko, ikustaldi gehiago gehitzeko, eta hori dana, beraz. 15ean, datorren astean zabaltzen da, 3 hilabete dauzkate aurretik lanak aurkezteko, eta sari banaketa, sari potolo hoien banaketa, noiz izango litzateke? Azaroaren 5ean, izango da jaialditxo bat edo ekitalditxo bat, BBK aretoan, gainera, Gran Bian, BBKko areto horren egoitzan, eta jaitxo bat antolatuko dugu ospatzeko, eta bide batez, bideo horiek egin dituztenei ezagutzeko eta aukera emateko saria bertan jasotzeko. Oso ondo. Dena den, aipatu ditugu oinarriak gutxi gora bera gainetik, asko sobe izan ohi da aurrean dauzkagula irakurtzea, non topatu daitezke? Badaukagu martxan jarriko dugu site
webgune bat, helbidea izango da bbkclip.biz, eta hor izango dituzte bai sarien informazioa, bai oinarriak, eta hori izango dabe bideoak igotzeko plataforma. Hori formulario bat egongo da hor, formulario hori betez minutu batetan igoko dute bideoa eta besterik ez. Pena merezi du, saberiak gure ustez interesgarriak dira. Oporrak datoz, jaiak datoz, orduan aukera ezin hobeak planteatzen dira orain horrelako grabazio divertigarriak egin alizateko. Eskerrik asko bioi gurekin egoteagatik eta hurrengo batera arte. Zuei. Duela 11 urte, Gaztezulo hilabetekaria sortu zen. Euskal Herri osoko gazteentzako egitasmo ausarta. 2007an aldizkariak paperetik ordenadorera egin zuen salto. Baina gaztezulo.com ez da aldizkariaren osagarri hutsa. Nortasun propioa du eta proiektuaren zutabeetako bat da. Gazte, beti txulo, zuzara DJ gazte, nien ez dige txulo. Beti gazte, beti txulo, zuzara DJ gazte, nien ez dige txulo. Zortzioak pista, nau baite la marka, txapela buelta emanda luka aparta. Atxo, kasi dirakale marmarka, gazte txulari gara ozen deia darka, gazte izateko adinik ez da. Bide polita izan da, Gaztezulo, orduan Gaztetxulo sortu zen utxune bati erantzuteko asmoz edo, orduko lantaldea konturatu zen Euskal Prentxan eta propio gaztei dagokionez, ez zegoela horrelako argitalpenik, eta horrelaxe sortu zen ideia, pixkat gazten interesei, zalantzei, kezkei erantzunez, argitalpen bat sortzea, hasieran Donostian, eta berehala eman zuen saltoa Euskal Herri osora ikusi zutelako Euskal Lurralde osoan utxunea hori berazela. Txulotik zulorako salto hori 2007an iritsi zen, izen aldaketa izan zen, irudi aldaketa ere bai. Arrazoia, batzuek pentsatzen zuten txulo horrek Gipuzkoar izaera gehiegi ematen ziola eta Euskal Herriko edo nazional mailako izaera horretan sakontzeko beharrezkoa zela hori pitxin bat aldatzea eta gainera momentua ere irudi aldaketa eta ona zen izena ere aldatzeko edo berritzeko. Baina eduki aldetik ez dut uste gehiegi aldatu zenik, eduki aldetik edo izaera aldetik. Gaztezulok begia Euskal Herrian du, baina baita ere munduan, eta horre eduki motak eta tartekatzen saiatzen gera. Eta gero guk baitugu bi arau, nire ustez edabide denek oso kontuan eduki beharrekoak. Oreka bilatzen dugu alde batetik emakume eta gizonen artean, beti ez da erraza izaten hori lortzea, baina behintzat gogoan eukitzea importantea da. Eta hilabete batean azalera neska bat eraman baldin badugu edo emakume bat eraman baldin badugu, hurrengoan izan dadila gizona eta alderantziz. Barruan ere orekatua izan dadila banaketa hori. Eta bigarren kontu bat oso garrantzitsua, Euskal Lurralde guztiak ukitzea, ez? Aipatu dut lehen Gaztezulo Euskal Herri osoko gaztei begirako aldizkaria edo proiektu komunikatiboa dela. Eta zentzu horretan, hilero aldizkarian eta egunero sarean saiatzen gera Bizkaiko kontuak aipatzen, Gipuzkoakoak, Arabakoak, Nafarroakoak eta iparraldekoak. Eta iparraldearekin egia da azken urte honetan saiakera berezia egin dugula, iparraldeko protagonistak eta gurera ekartzeko eta pixka bat hegoaldearen eta iparraldearen zugigintza lan horretan sakontzeko. 2007 urtean, irudi aldatu zenean, izen aldatu zenean, internetera saltoa eman genuenean ere, hor, finkatu zen beste helburuetako bat izan zen, hain zuzen gure hartzailegoa pixka bat zabaltzea adinean gora eginez. Betik edo genuen markatuta pixkate 16 urteen muga hori, baina nahi genuen goraka ere pixka bat zabaldu eta edukiak ere horretara egokitu.
pizgarria edo balio erantsia da nire ustez Gaztezulok ahalegin berezia egiten duela Euskal Herri osoko gazteen elkargune edo plaza izateko, ez? Eduki dezakegu martxan eta sorkuntzan dabiltzan beste gazte batzuen berri, baina era berean talde batek edo artista batek ere aukera du bere lana ezagutzera emateko gure bitartez. Sortu zen 2007an, sortu zen webgunea, irudi aldaketarekin, izen aldaketarekin eta guzti horrekin batera. Eta, hasieran sortu zen, garai berrietara egokitzeko ahalegina eginez, eta nahiko oinarrizkoa izan zen hasieran. Baina pixkanaka joan gera gauzak berritzen, konturatu gera hasieran planteatutako zenbait edukik edo egunek ez dutela funtzionatu, naiz eta momentuan berritzaileak izan. Webgunea da, gaur egun gazte askok Gaztezuloren berri edukitzeko duten lehenengo gunea. Egia esan, gazteak gehiago dabiltza sarean kioskoetan baino, eta zentzu horretan bada irakurleak erakartzeko modu bat, baina bestalde, uste benetan gune interesgarria dela, denari buruz irakur daiteke bertan, kasik denari buruz. Eta tira, gero eta parte hartzaileagoa bihurtzen saiatzen ari gera, eta hori dugu aldeko, eta hori daukagu aurrerantzean egiteko. Egia esan ez da inteligenteena tematzea gazteak gurera ekartzen, baizik eta gu joatea gazteak dauden lekura. Eta zentzu horretan sarea salto handia izan da, eta batez ere sare sozialak, ez? Oso baliagarriak izan dira, eta aldaketa izugarrizkoa da. Bisita kopuruan nabaritu dugu. Askotan hori ikusten duzulako, baietz, eduki interesgarriak eta sortzen dituzula, eskaintzen dituzula, baina ikusgarriak ez balin badira, nekez balio dutela ezertarako, ez? Orduan, sare sozialetan, edo sare sozialen bidez hartu gera nolabait gazten zirkuluetan, eta askok sare sozial hauen bidez ezagutu gaituzte, eta orduan hartu dute ohitura, noizean behin gaztezulo.com bisitatzeko, edo inkluso kioskora joan eta aldizkaria erosteko, eta zentzu horretan, aldea nabarmena. Honezkero jakingo duzue, Gaztezulo 10 urte bete ditu, eta momentu polita da, ez? Sari bat emateko. Zuek erabaki duzue, Gorka Urbizuk merezi duela, Berri Txarrak taldeko abeslariak, eta beraz, goaz, lekun berrira. Zuek eman nahi diozuen, sari hori entregatzera. Multimedia beharrezkoa ezinbestekoa zen. Ikusita zein diren joerak eta nondik iristen diren bisitak eta bar, gainera hasi ginen, agian hasieran bideo kaskarresiagoak egiten, baina naiz eta horrelakoak izan, erantzuna bikaina izan zen, geroz eta hobeak egiten ari gera, eta gero gaina sare sozialen bidez eta horre interakzioa nabaritzen duzu. Jendeak atsegin dut esaten dizu edo iruzkinak egiten ditu eta horre nabari da edukiak iristen direla gazteengana eta ondo hartuak direla gainera. Eta zentzu horretan argi dugu hori dela bidea, hortik jarraituko dugu. Eta gainera bideoak sareratzearenak eta eman digu aukera martxan jartzeko zenbait ekimen guretzako aberasgarriak eta garrantzitsuak izan direnak, esate baterako iaz 10. urteurrenarekin batera lehenengo bideo lehiaketa jarri genuen martxan, eta ire munduak bideo lehiaketa. Erantzuna izugarria izan zen, sareratzen dugu bideo bat, aurreratu zein izango diren eduki garrantzitsuenak, eta bestetik elkarrizketaturen batekin, aurrez aurre elkartzen geran bakoitzeko, saiatzen gera bideotxo bat ere grabatzen, horrela egin genuen Alberto Inurrategirekin, egin genuen baita Roko izeneko stripper euskaldun batekin, eta oso aberasgarria da, divertigarria da, lana ere desberdina da, eta funtzionatzen du gainera. Baina Urrategikin egin genuen horrena oso oroitzapen ona daukagu, Etxaurira joan ginelako, bera bertan eskalatzen zegoen, gu joan ginen ara,
Bidea egin gerun goraino, han elkartu ginen berarekin, eta Alberto Iñurrategi da, ez? Oso tipo atsegina da, besoak zabalik hartu gintuen, eta egia esan oso ondo pasa genuen, orduan, bideo hori ikusten dugun bakoitzeko egia esan oroitzapen ona datorkigu. 2010ean 10 urte bete zituen Gaztezulok, Argia Sariak errekonozitu zuen ordura arteko lana, eta aurrerantzean aldizkariari dagokionez helburua da gutxienez orain arteko mailari eustea. Egia da papera ez dagoela bere onenean, baina guk momentuz lortu dugu irakurle kopuruari eustea, tiradari eustea, eta hori da helburua gutxienean. Gaztezulo.comen sartu, eta hortxe aurkituko du botoitxo bat edo esteka bat, harpidetza egin esaten duena, hortxe bere datuak bete, eta kitxo aurrerantzean hilero jasoko dugu Gaztezulo bere etxean 20 euroren truke. Beti esaten dugu, baina edozein gaztek xautzen ditu 20 euro, edozein larun batetan pote pare bat hartuta edo lagunekin bokailo bat afalduta. Tira, 20 euro horien truke, hilero, Gaztezulo, zure etxean. Papera eta ura, prismak eta argia. Elementu hauekin jolasten bi sortzailek emaitza ikusgarriak lortu dituzte. Etien Kliketek mikroorigamiak egiten ditu. Paperak moztu eta tolestu egiten ditu eta hauek uraren eraginez mugitu eta eraldatzen dira. Jun Moonek aldiz itzalekin jokatzen du. Kutsu orientala daukate bi sorkuntzek eta bere xumetasunean ederrak dira oso. Hurrengo astera arte.